nik uste dut euskaldunok askotan euskararen munduan bizi garenok oso bakarri sentitu gaitezkela, oso txikia baita gure eremua eta horregatik oso importantea da azkenean sare bat antolatzea guzti horren inguruan eta nolabait ere parte guztia dano sentitzea bata bestearekin interdependentzia garela, interkonektatuta gaudela eta sare horretan nik uste dut berriak osatzen duela nodulorik importantenetako bat euskarari eta euskal kulturari eta konkretuki euskal musikari bereziki alako ikusgarritasun berezia ematen diolako eta zabalkunde on bat eta onurazu bat, sendo bat, barraiatzen duelako euskaldun guztion artean.